Bueno, a ver, badirudi itena ondo doala, zuzeneko ondo doala, eman segundu bat, Twitterretik botako dudala, aldatu diot ja izena, bale? Spider-Man Law, Alemania, login and tweet, bale, hau da, jokau espadek hau da Hearts of Iron iruaren ostekoa, duela gutxi, bueno, duela hilabete, txiko diot, eman segundutxo bat, jaitzuko de pizkata audioa. Vale. Hortxe, pizkata izateko fondo, sentzuteko, joko oso musika polita derako. Bueno, Hearts of Iron lau, paradoxen eskutik. Bueno, irudian ikusten dituzuenak da, jokoaren irudia. Gero dago Italianimeko Deutsche edo Alemania. Eta behan dago Panzerreko eskola bat, pasau egiten dena tank Alemaniarreta, baina bueno, txorra berrik enduta joango gara jokora, interesatzen zaiguna dala, guztioi, beraz aldatuko dugu onna, eta hau da jokoaren menua. Bueno, nik egon naiz jada jolasten pixka bat, eta bar, ez dut jarraituko. Hengo partida berria, ziko gara hemen, selekzionar eszenario, eta hasiko gara hainbat gauza ikusten ezberdinak direnak, bale? A ber, karga desala. Bueno, ikusten duzuen ja berez, ja mapa, ja nahiko ezberdina da. Nahiko ezberdina, osea, testurak edo asko zere politagoak dira. Pizkat Crusade 15ko mapetara edo gorratzen Europa Universes eta Crusade 15ko mapetara bizkat gogoratzen nau sistema, hor, argi dinamikoa. Vale? Ikusten duzunez pizkat markak, estatuen inguruko markak, vale? Lerro hauek, uste hauek, hobeto markatu egin dituzte. Eskaintzekoa da, badago gau eta eguneko hau, efektu hau, vale? Beraz, bisualago izango da jakitea egunez o gau ez dauden burrukatzen. Zer gehiago, bueno, menua pizkata ezberdina da, ikusten duzuenez. Lasai, ez baduzu eso zer ulertzen mesedez komentatu inolako beldur gabe, bale? Joko hau, paradoseko jokoak orokorrean oso komplikatuak direlako. Ordun, hasiko gara berez ezagun da egingo zaizu ja menuak eta bar jolasteko era, baina bueno, da espada errepaso txiki bat eta arin bat egingo dugu menuetan, bale? Gure estatuaren menua, bale? Leyes, gobiernos eta hauek aldatu dira, lehen ezin zen horrelakoak egin, baina bueno, hemen joango gare irabazten puntu hauek, bale? Poder politiko hau, eta poder politiko hau erabiliko dugu bai dauden legeak edo berri batzuk jartzeko edo aldatzeko. Bale, lege hauek ematen dizkigute abantail ezberdina. Kasu honetan adibidez hau ematen digu velocidad de construcción de fábrica civil 110, arinago, eta infraestruktura 110 eta refineria 110. Hau da, eraikin horiek eraikitzerakoan arinago eraikiko dira, bale? Haren joango gara, horren erortuko zuedana, bale? Osea, joango gara astiro, eta horrein joango zari ulertzen fábrica civil, fábrica militar, infraestruktura eta guzti hori horrein joango zari ulertzen. Zer gehiago, a ber, unidad nacional, sin más. Ez dago beste... Suposatzen dut hau, la unidad nacional representa la voluntad de dirigirse de busca de luchar hasta el final. Cuando mayor sea este valor, más lucharán antes de considerarse rendirse. Osea, burruketan, beranduago erretiratuko dira. Vale. Poder politiko, esan dugu, lortu dila era ezberdinetara, normalan ematen dugu valor base bat, eta gero lortu dugu gehiago gutxi hau, gure enfokearen arabera, vale? Soldadezka, mano de obra, kasu honetan ditzen dute, bueno, baina hau da soldadezka, Hearts of Iron iruan deitzen zuten soldadezka, vale? Hau lortu daiteke gehiago eta edo gutxi hau, aldatzen lege hau, vale? Rekrutamiento limitado hau aldatu daiteke. Infraestruktura, bueno, fabrikak eta bat, oden fabrika ezberdinak, portua, gau eta bestea. Investigazioetan, vale, hasiko gara beti laurranurekin. Vale, gero lortuak dira gehiago, baina aurrerago, vale? Momentuz laurekin hasiko gara. Nola lortu dira gehiago? Lortu izango dira enfoken arabera, eduko gara, lasai.
Orduan ditugu, investigazioetarako ditugu atal ezberdinak. Infanteria, de apoyo, blindados, artilleria, doktrinak, bakarrik, zera, estatu bakoitza bere doktrina izango du, bale? Nik Alemania izan da ezin dut hau investigatu, ez nago gutxiko, bale? Bakarrik investigatu gali izango dut doktrina hau. Naval, doktrinak, hegazkinak, doktrinak, ingenieria eta industria. Orain hasteko, hasiko gara industriatik hau emango digulako produkzio gehiago. Bueno, lehenago hau investigazioa euneko bian murriztuko direlako. Gero hau produkzioa murriztuko digutelako, gero hau eraso gehiago izateko, eta gero hemen egingo ditugu portainosa ez ditugulako, bale? Investigazioak denbora bate bai ematen dute. Eta gero, hemen ditugun bonifikazioak, bale? Diplomazia, norekin erbaten garen ondo, norekin txartu, norekin gudan, eta bar, eta bar. Komertzioa, bale? Kasu honetan behar dugu, hemen ikusten dugu, bale? Errekurtso, gauzak egite, errekurtsoak ere emango dizkigute, bale? Ikusten duzunez, hemen daude errekurtso ezberdinak, agertzen zigun mapan zehar, eta batzutan marka ditugu guk produzitzen ditugunak baino gehiago, bale? Horretarako, komertzioara joan beharko gara, bale? Kasu honetan esaten dugu behar dugula 13 petrolio eta kautxo. Guk Alemania izan da, momentuz, esala joango eskatzera estatu batuetara, adibidez, ziurazki mundu gerra azten denean, estatu batuen kontra egongo gararako. Oso normal izan joa. Beraz, joango gara, printzipioz, eskatuko diogu Errusiari. Bale? Errusia, dekogu, ikusiko dugu enfoketan, dekogu opzio bat, aukera bat dela gure aliatuak bilakatzeko. Eta hori oso potente esan daiteke. En fin, behar dugun beste gauza bat da kautxoa. Kasu honetan bost kautxo. Eta joango gara joko dugu Brasilera printzipioz. Eskatuko dugu pizkat gehiago, bada espada, soberanizatu, eskatuko dugu eskio gomagostak eta listo. Bale, orduan, orain denbora ematen badiogu, hau aldatu joango zaigu, eltzen zaigunean lehenengokoak, bale? Hemen ditugu esperientzia ezberdinak, bale, egiteko esperientziaekin sortu ditugu dizio berriak, aldatu ditugu divisioak, eta bar, eta bar. Horretako bakarri balio du. Gero, konboiak beharrezkoak direna bai tropak desembarkoetarako, eta bai errekurtsoen aldakuntzetarako edo komertzialako. Vale. Zer gehiago? Hau da, sekzio hau da, eraikitzeko infrastruktura, fabrikak, portuak eta defentsak, bale? Eta aldakuntzetarako aldatzeko industria zibilak militarrengatik eta bar, bueno. Kasu honetan, hasteko Alemaniarekin. Zeu zer ez bauzu lertu esan mesedez, bale? Beldur gabe. Kasu honetan, lehenik eta dena ezuko dut urterago bat, mesedez. Alemania, ikusten duzuen esazten da, 32 fabriketin. Horietatik 30 erabiltzen ditu. Bale, bienetarako, bienak sortzeko, eta komertziorako. Doktrinaren bidez, bale? Hau da doktrinaren, edo hau da doktrina ez enfokearen zuaitza, bale? Hemen lortu ditugu abantei ezberdinak. Hemen da anexioak lortzeko, Errusiarekin aliantza lortzeko, edo Errusiarekin gerran sartzeko. Bale, baina koso honetan ziko gara hemendik. Lortuko dugulako fabrika zibilak, bale? Zer abantei ematen digute fabrika zibilak? Fabrika zibili esken lortuko duguna da, guzti hau hemen jartzen ditugun gauzak harinago produzitzea, bale? Beraz, gero eta gehiago, hobeto, zeren eta guzti hau gero eta harinago produzituko dugu. Fabrika militarrak barko ditugu, hemengo guzti hau, bale? Berdeztagoen guzti hau egin ahal izateko. Bale? Hauek dira armak, tankeak, hegazkinak, eta bar, barko ditugunak divisioak sortzeko, tropa berriak izateko, dauden bajak kubritu edo
aldatzeko, eta bar. Bale? Informazioa, mesedez, informazio asko gehiagi da holan plus sartzeko, bale? 60 ordu jokatu izan ditut guztiok jakiteko, beraz, ez duzuena ulertzen, mesedez, galdetu, informazio asko delako. Bai? Orduan, fabrika militarrak hau sortzeko beharko ditugu, eta portuak ez, base nabalak ez, astilleroak beharko ditugu guzti hau sortzeko, bale? Mesedez, ez dakizuena galdetu, ez duzuena ulertzen galdetu mesedez. Informazio asko dalako. Guzti hau errekurtso batzuk behar ditu. Kasu honetan adibidez, ekipoa du apoio egiteko beharko ditugu. Bi ditugunez asignatuta beharko ditugu 2 unidades de aluminio y 4 de acero. Vale? Adibidez, artilleria egiteko beharko dugu bat de tungsteno eta bi de acero. Eta lantanarekin. Kautxoa eta bar. Beraz, hasteko egingo duguna izango da fabrika zibilak sortu beharko ditugu, behar ditugulako. Adibidez, hemendik sartu izango ditu lehenengokoak, bale? Zaitugu nahiz pizkat sartzen, gerra egongo da hemendik, zonalde guztinetatik, beraz, adibideztuko nahiz hemendik sartzen behar ditugun gauzak, alik eta min gutxiago jasotzeko. Bale, adibidez, hemendik sartuko dugu guzti hau. Sartuko dugu hauetako ematen digulako petrolio eta kautxo, eta bai bata bai bestea behar dugulako, bale? Adibidez, hemen bat, goitugunak bizkatxo bat, alik eta lehen produzitzeko. Fabrika militarrak, adibidez, hemendik sartuko ditut. Eta hemendik. Eta gero astilleroak. Momentuz ezin ditu dala sartu inon. Behar duan, kostako zonalde guztia okupatu dudalako. Beraz, momentuz kaput. Igual hemen sartuko dut baten bat. Tolan, sartu ditzaket astilleroren bat. Gero, vale, probintzietan, lanun hauek gero eta gehiago desblokatu joan aldira, bale? Beraz, pasitza eta denbora. Bueno, ja ikusi dugu, non eragitzen dugun behar ditugun eraikinak. Bale, hemen, esan dudana, hemen proizitzen ditugu gauzak, bertun gauzak, eta sendatzen ditugu bai fabrikak, bai astilleroak. Kasu honetan, bederatzi astillero ditugu bakarrik, beraz, 10. erabiliko dugu, konboiak sortzeko pizkanaka momentuz. Bale? Eta ditugu beste hori fabrika. Sartuko ditugula tanques ligeros, motorizadas, aviación, hemen, eta beste hiru gehiago, hemen, momentuz. Pizkat denetarik pizkatxo bat. Eta gero hau erabiliko da, bale, hemen sartzen ditugulan, añadir, eta hemen egiten duguna da tropa berriak erreklutatu. Tropa berri hauek nunbaiten desplegatu beharko ditugu, kasu honetan da esango diogu, adibidez, herri honetan, Magdeburgoen, bale? Eta hemen joango dira hau betetzen, eta noizean behin erreklutatzen joango gara tropa berriak, bale? Hau da gutxi gora bera basea. Gero denborarekin joango gara ikusten bestein bat gauza, bale? Beraz, lasai. Zer gehiago? Aldatu dute hemen lehen Herzoferon iruan egon behar zen bi estatuen arteko politikoki desberdintasun nivel bat guda deklaratu izateko. Orain, edozein momentutan, edozein estatu hori deklaratu zaio guda, bale? Baina, lehenik eta behin egon behar da justifikazio bat, denbora bat pasatu behar da justifikazio hori egiteko, eta behin justifikazio hori eginda, deklaratu zaio guda. Horrek ez suposatuko du, justifikazio hori egitea suposatuko du, bai justifikazioa, bai guda deklaratzen suposatuko du, zera, hau dela tentsio mundiala handitzen joatea, bale? Tentsio mundial hori heltzen denean puntu batera,
hasiko dira estatu ezberdinak, bai aliatuen inguruan dauden estatuak hasiko dira izango dute hasiko dira independentzia aseguratzen estatu ezberdinei, eta azkenean helduko da puntuan nun guda deklaratuko den, pizkanaka beste estatu batzu sartuko dira eta guda mundiala bilakatuko da, bale? Momentuz orain arte espero dena ulertzen joatea, bale? Informazio asko dira, daramago 15 minutu, eta darama 15 minutu hitz egiten kabroi bat bezala, beraz, mesedez, ez duzuna ulertzen, ez duzu ulertzen, esan orain, bale? Mesedez. Bale, guk Alemania gara. Bai, horrarte ondo. Orain txertan Frantzia Margino dauka, bale? Margino oso posizio defentsa potente izan zen lehenengo mundu gudan. Eta bigarren mundu gudan, klaro, hemen ikusten zuen ez dekote dena 10. Eta hau guztia lehertzea da oso komplikatua. Orduan zer egin zuten, egin zuten zen hemendik flankeatu eta konkistatu, osea, flankeatu eta konkistatu, bale? Beraz, momentu zengo duguna da sortuko dugu hemen justifikazio bat hau bereganatzeko. Bueno, lehenik eta egin ezin dugu behar dugulako hau poder político, vale? A ver, solicitud de importación incumplidas, vale, Brasil estigo el mango. Vale, fuera, beraz behar dugu kautxoa, hartuko dugu momentu Holandatik. Andar. Vale, eta guk hartuko ditugu gure tropak, infanteria, eta puntu baten sartuko ditugu, momentuz Mandenburgon, vale? Horren horretako batu nahi dituko beste gauzat gehiago azaltzeko, bale? Baina, bueno, denbora, lasaitasunez, pazientzia. Orain teorian zer behar dugu? Suficiente petroleo. Vale, baskatuko diogu sovietar batasunari petroleo gehiago. Eta listo. Orain deko unaz behar dugun guztia teorian desagertzen da, vale? Eta horri esker kontuz, ez badituze behar dituzuen errekurtzu guztiak, ez duzu produzituko topera hemengo gauzak. Beraz, oso garrantzitsua da behar diren errekurtzuak izatea. Bale? Bestela ez duzu produzituko behar dituzuen beste gauza. Bale, egingo duguna denik eta ere izango da Bruselas eta, osea, zera? Bai Luxemburgo, bai Bruselas zehatuko gara bere ganatzen, bale? A ber, hemen tropak batu ditugu, eta tropa hauek batuta, egingo duguna izango da hartu, eta hemen eman, bale? Honekin sortu dugu dibizio bat, deitu aldugu lan. Baina dibizioak sortzen dira general gabe. Orduan hemen hartuko duguna da general bat. Kaso honetan, normalean 24 arte izan aldute. Egin behar dena da ascender. Ascender eta ok, eta listo. Eta momentu hau konpontuta dago. Horren general hauek izan aldute behar dituzten tropa guztiak. Bai beste. Guk beratzen ditugu, habilitateak dituzte, kasu honetan, hau da oberena, hau hartuko dugu. Kontuz, tropak ofizialak ascensoak ematerakoan habilitateak hartzen dituzte, bale? Jakin dezazuen. Elauntxiekin gauza berbera eginen da, batu aldira eta komandante bat jarri. Bale? Kasu honetan, badibidezteko gu, rompebuques, porteras de retirada, velocidad de flota de retirada, ataque de submarinos, pues 20%, gana de experiencia, número de barcos al primer contacto, badibidez, kasu honetan, hau jarriko dio nahiago dut, lan impacto, zerako impacto hori asko zega handiago da. Vale? Berdin duazte. Entenduko dugu, Luxemburgo bilen atxea oso horrez esango dut harina.
dakidana da justifikazio militarra bat sortzea. Bakarreneko pata, bale. Interesgarria da, Luxemburgo bere ganatzea. Vale, ikusiko zunez orain, vale? Justificar objetivo de invasión, conquista, Luxemburgo. Ematen digu tentsio bat, baina emango digu 250 egun, eta 250 egun hori pasa ostean, vale? Luxemburgo bere ganatu izango dugu. Guia deklaratu eta bere ganatu, nahi bat dugu. Menu hori ere aldatu dela nahikotxo. Vale? Beraz, pazientzia, 250 egun pasatu partida. Hau ikusten duzuenez, heldu dira minimo atxotar eta gukasi algara, plus eta plus, topa gehiago despegatzen. Hau zelan doa, bale, nahiko ondo doa, etnen produzioak nahiko geldo bazte orain hasieran, horregatik sortu behar ditugu industria zibilak, eta potentziatu behar dugu industria zibila orain hasieran. Horren tentsio mundiala baten agigo doa, baina, bueno, hilabeteak pasa aurrera, 0,5 itxiko dute, beraz, ondo. Orain arte espero duten ondo ulertuta izatea, bale? Ez bauzu ulertzen, esan utzi komentario bat eta saiatuko naiz berriz azaltze, beraz. Beldur gabe, komentatu ez duzuna ulertzen. Mesedez, beldur gabe, komentatu. Oso komplikatua dela. Bale, ja lortu dugun, enfoke lortu egin dugu, bale? Enfoke eman diguna izan da añadir infraestructura máxima a Brandenburgo, bale? Hannover Turin eman digu infraestructura gehiago toki horietan. Orain, hau egingo dugu eta hau emango diguna izango da añadir infraestructuras en la frontera con Francia. Adibidez. Eta emango digo, si la Alemania está remilitarizada, también ganarás añadir 12 fortalezas terrestres en la frontera con Francia. O sea, o eta lau. Principio samagi eta hau Zerita ateratzen itxa. Eta marre egun dira, ez dakit zer gertatuko dan. Hau ez dut inoiz egin, ez digu uste. Vale. Dago, hortik hausi bat dira demilitarizazioa egiteko, baina, bueno. Beitu, jetxi da tentsio orain 0 ez dago tentsio mundialik. Bueno, eta bizkat itxarotea horiek egin arte. Eta baita hartuko dugu hemen Belgikan. Alik eta lehen. Zeren eta mendik flankatzeko guztio mendik primeran etorriko zaigu. Vale, momentu zen da ondo. Orain azten garen ganguda Luxemburgorekin ikusiko ditugu nolakoak diren gudako mobidak, bale? Investigatu dugu hau eta honek saltzen gaitu guzti hau. Egingo dugu hau ematen guleko menos hiru gutxiago investigazioko denboran eta hori desente da. Nahiko desente. Bale, teorian justifikazioa bukatuta egongo da urriak 8. Nik geratzen da, beraz lasai. Gero investigatu behar dugun beste gauzatxo bat dira infanterias de marina eta paratxutak. Hori behar latu dute eta oso sistema oso ondo erabili dute, sistema oso onerako nire ustez aldatu egin dute flotei garrantzi eman dietelako. Bueno, guzti ez Luxemburgo ez dauka beste munduko zer, dauka 8-0, baina bueno. Bai, bomba atomikoak daude. Vale, eman digute hau. Emango dugu industriari. Investigación industrial menos 5%. Investigación industrial menos 10%. Investigación de recursos sintéticos. Hau egingo diogu. Holan.
era honetara, hemengo guztia 10% arinago investigatuko zaigu. Eta hori primeran etorriko zaigu. Noski. Neko idura jitsi da, primera. Momentuz, ondo, dena ondo doa. Eta hemen hasiko gara industria potentziatzen. Horrek jamango digo potentzia industriari. Mendik egin barko genituzke be infrastruktura. Ezin dugu. Holderon, jupi di. Musika benetan itxelagoa da. Bale, urteak kontuan izan behar duzue, bale, beranduago bada gehiago kostatuko zaiolako nola gaitean. Vale, construcción. Tiempo para investigar. Velocidad de construcción euneko 10, interesatzen zaigu. Orain, holan hemen dagoen guztia euneko 10 harinago produzituko egingo dalako. Vale, portaaviones, vale, hau bere. Alde batetik investigatuko dugu. Hau, bigarren niveleko itxaspekoak edo, itxaspekoak ez. Portaaviones, hegazkin garragaileak edo, horrelako zeu izango litzateke. Gero hori be, pizkat aldatuta dago, guzti hori. Venga. Ea lortzen dugun Hearts of Iron iruan egin genuen imperio Alemaniarekin, bale? Kriston imperio, zue gogoratzen, berean hartu genuen guzti hau. Bere ganatu genuen Afrika, basikoki Europa, Afrika, Irlanda guzti hau. Eta goden Brasil bere ganatzen utzi genuenean, edo nik utzi utzi genuenean. Kanalean uste dute utzi nuela Britainia handia bere ganatu ostean. Edo bere ganatzen. Eta nik jarraitu nuen eta nengoen bere ganatzen Brasil, Ego Amerika nire asan eta hasi nintzen ja hemendik gora egiten Estatu Batuak eta Kanada bere ganatzeko. Baina, bueno. Ez dago bezinelako... A ver, la Guerra Civil Española. Vale. Hasi da Espainiako guda zibila. Eneko bostere ego du tentsioa. Vale. Eko zeira. Vale, momentuz ondo. Eneko zeira ez da beste munduko ezer. Urriak sortzen zen dugu, legratzen zaigu berdia baina pizkat gutxiago, momentuz. Egan hori irabazten duen kasu honetan guda zibila. Eta bukatzen da, hau behar du horrendik denbora gehiago. Venga, hau da horreitze ertan dagoen goza gehiena egiteko. Vale. Ea lortzen dugu gutxienez zonalde guztiak bere ganatzen guda mundiala edo hasi baino lehen. Flota potentea gaude egiten. Holan pizkat guzti hori bere ganatuta, baina abantein lako itxo dekogu Frantziaren gan. Baina erretarko oso kontu honi zibili behar gara honekin. Eta jan hori irabazten dugu da zibila, porque nik hasi nintzenean joko honekin, irabazten zituen Espainia Nazionala, osea, Espainia Republika eta eskeneko partidetan nazionalek irabazi dituzte. Guda zibila, vale. Diseñado de material militar... Ni joango gara, a ver, procede construcción de fábrica civil, infraestructura, refinería. Búnker, antiaéreo, fábrica civil, conversión, construcción de fábrica militar, astilleros. Zengo dugu hau, horrein txertan hau asko zero beta etorriko zaigu. Vale, ja letu dugu lehenengo industrializazio... esan dezakegu eta horrein joango gara bigarrenera. Eta horrein nadituko duzue, hemen, hau ditu dela hau pillo.
Bat-batean haunditu dela. Trena pasa zanin, ikusi neba, jarritik gorantza, uraren gainetik. Vale, ondo ba dana, momentuz, ondo ba, vale? Lasaitasunez, ea Luxemburgo berenatzen dugun. Vale, mekagarren joku olimpikoak. Nik hau geratzen zego urrira arte, urriak 8 arte. Ja zaio, hilabete eskas bat falta zaio. Suposatzen dut urrega deklaratzea, baita ere, tentsioa eskatzen du, tentsioa igoko du, baina ez dakit zen bat. Hor dau koska. Industrializazioarena asko nabaritzen da, Horiek asko nabaritu egiten dira. Ja, super beharrezkoak dira, super beharrezkoak. Bai edo bai, osea, alegaina larruena da industria potentziatu orain alduela gerorako. Bale, maritzasun txiauek honek harriko ditugu. Tengo diguna da bi flota hauek batu. Eta komandante bat jarri. Gutxi falta zego Luxemburgon guda deklaratorri izateko. Nazionalak, ostia! Kaina daude ematen nazionalek, Ostia puta. Madre mia. Vale, sesioa pil, hortugu hemen beste zehozer, hemen jarriko diogu civila militares, construcción de búnkeres, fábrica militar 10%, astilleros amadeuneko 10. Vale, hau emango diogu. Eta enfokean joango gara orain Errusiarekin ja gauzak hitz egitera lortzeko beste investigazio ranuratxo bat. Vale. Orain lortu dugu ja, vale, badaiko constituciones objeto de guerra disponible. Luxemburgo orain bai deklaratu diogula guda eta 10 igoko du. Ostia. Vale. Claro, pentsatu baltzen dugula baita ere gune desmilitarizatua eta bar desagertzen dala. Bueno, Luxemburgo ez dauka tropa berezirik. Vale, Renania, enfoque superado, Renania. Nego zentzunez eren agertzen da, guda hau, osea, hau da guda, gure guda ez, gure banda, este banda, eta nor dauka irabastekoak, nor dalama irabastekoak, kasu honetan, ageu. Luxemburgo da, ez dauka beste munduko ezer. Olain lortu behar duguna da, tentsio mundiala bizkat geistea. Etako lasaitasunez joan beharko gara, oso lasai. Vale, Luxemburgo ez emango beste munduko resistentziarik. Listo, eta hau da aldatu dena... Zera. Bueno, hau lan aldatu da, bale? Guk hemen dekogu, eta nahin kontatzen naiz, tentsio mundiala eta bar. Gure helburua dela konkista igotzen dau tentsioa. Egoko dau neko geia. Neko 0,2 barkatu. Titere? Neko 60. Es que depende si... es que... Hola Nuchita. A ver... Titera egiten badu... Claro, eso dugu zer egiten... Euneko 13,30 joitxuko da. Bebatzen badugu 5,20. Eta konkistatu egiten badugu euneko 16 igoko dau.
Ez dakit oso ondo zer egin. Berez, bere ganatzea Luxemburgo dirutxe emango digu. Ne, bere ganatuko dugu bai. Fuera. Listo. Orain Luxemburgo gurea da. Irabazi dugu... no? Dirutxa bat edo. Emango digu diru zorre batzuk, emango digu industria pizkatxo bat. Ez da asko baina bueno. Baina liko duguna. Eta gure armada hartuko dugu. Eta hemen daude orden ezberdinak, bale? Kasu honetan orain esango diot. Hemen sortu lerro bat. Belgika bereganatzeko. Hartu behar duguna lehenik eta gain da pizka bat jeistea tentsio guztia eta hori izango da deskat komplikatu oraintxe bertan. Epa. Hortz. Gainera Espainiako gudarekin nor erditik, buah. Hori potola izan dezaket oraintxe bertan, Vale. Eta itxasontzi daramagu hor. Ondo azti investigazioak, ondo. Vale. Bueno, ikusten duzuenez, gudazioak eragiten dau Kristontentxoetaren, ikusten duzuenez ja Frantzia, esan dio, independentzia ematen dizut, lasai. Ongu ja hau ezin dugu, cancela justifikazion. Bestela, Frantzia be deklaratuko digo guda, eta Frantzia dauka hau egingo dugu, produkzioa handitzeko. Haren kriston mogidoia dekogu hemen. Fuera. Furrera etorri. Kriston tentsio mundiala dago bat batean. Nazionalek egasi dutelako. Orduan kasi beharko gara anexionatzen estatuak. Bueno, nik eta egingo dugu investigazioarena, interesantzen zaigula. Eta industria horrendik aguantatuko du pizkatxo batea jaisten dan eta zeo zer egintezak egun hortik. Vale, infanteria de marina eginda eta itxasontzia eta oeste hau B. Vale. Tankea. Ez ingo zer egin momentuz tankekin, vale. Hauek ingenierian irratea joango gara investigatzen. Eta industrian ez daukagu... Bueno, vale. Venga. Rekurtso gehiago emango digutelako. Momentu zaren gure helburua da Errusiak ipizka talentziai prestatzea, joatea bere ganatzen Txekoslovakia, Austria eta besteak. Vale, egingo dugu hau izateko beste investigazio ranuratxo bat. Jongo gara tropak prestatzen bizkanaka. Orain aldugula. Ez dago bate jaisten duena tentsio. Ganancia de poder político, defensa de los partisanos sobre nosotros. Apoyo de fascista diario.
político, democracia diaria, apoyo democracia diaria, este. Nire gustatuko zitzaidan bestelaren bat tentsioa jitzi alizateko. Tengo cambio. Vale, nik uste dut egin aldu dala, eta hau. No, solicitar ofrecer, pacto de no agresión. Un golpe, no. Checoslovaquia en vez, está. E Italia adibidez, pacto de no agresión. Órdenes de reserva disponibles, vale. Voy a aceptar pacto de no agresión. Momentu zor. Baituko gazkin batzuk soberan. Hegazkinak orain be oso garrantzitsuak dira, bale? Jakin dezazuen. Oso garrantzia handia dekote. Oso garrantzitsua. Izatu ditut hauek. Venga. Momentu zor. Vale. Positzen ditugu gazak be, ezta? Bai. 3. Vale, salbarrezkoak dira. Horregatik ezin ditugu erabili momentuz. Hogeita hamabi itxasontzi flota honetan. Hau, flota hau, ojito, Vale. Momentuz oso garail lasaia da. Cafés de directo. No te entiendo, colega. Ah, kaka, mumble irekitu nahi gabean. Kago en sos, bueno, orain itxuko dut. Orain bai, mumble zabaldu dut momentu batetan nahi gabean. Venga. A ver, uy, justo un gozean naiz, A ver, poquito más, volumen del juego, nahiko jaitsita dago, Ni volumen honetan ez nau molestatzen. Opciones de la partida, audio. Hortxe. Vale, hortxe. Venga. Ikusten zuen irabazi dugu experiencia de ejército, eta hori dezakegu gero excavación nivel 1, vale. Montu zemen ezin dugu asko. Hau egin dezakegu emongo digula Ingeniería sintética, más llegado por estado 2. Bueno, es algo asko interesatzen momentuz. Hegazkinetan hau egingo du, hau da de apoyo, tener apoyo aéreo. Vale. Hauek eta besteak eta kasak hauek eroleko ditugu itxasontxetan sartu alizateko. Hori duela gutxi gauza bat izan da adibidez. Vale, hortxe. Vale, luego gaurs. Venga. Edición del ejército 2. Investigación de doctrina de la pista. Investigación de Panzer 4, Panzer 5, la tanketan. Basikoki tanketa.
Teorian, ematen digute, beste investigazio horren bat, baina ez dakiz horretatu ben, momentuz. Blindaje, ataque duro, velocidad máxima, fiabilidad. Tipo de investigación de blindados, vale, guztietan. Fiabilidad, ataque suave, fiabilidad, velocidad máxima, blindaje, ataque duro. Aldatu dut hauetara adibidez frogatzeko. Teorian Errusiarekin lortzen duguna da pakto bat. Bale, igual ez dute onartu, hori baliteke. Ez dute onartu, bertan bera emango digute bi hostia. Eta listo. Venga. Frando hau. Ondo, pizkanaka. Geldo, baina doa. Tentsioa eta zazpi. Bueno, murrizten du hori hona da. Bergita. Murrizten da pizkanamentu, 6 soldadu. Badirudi ez dutela onartu gure... putada bat da. Putada bat egin digute oraintxe bertan, baina bueno. Japonia potente dao. Vale. Irratea investigatuta eta este hori be. Radarrak investigatuko ditugu alde batetik eta este alde batetik joango gara hegazkinetara eta kasak sartuko ditugu baita ere. Hor, hegazkinetan sartu hori izateko lan, aldatuko ditugu produzioak hegazkin horietara. Vale. Eta itxaspeko, hegazkin garraio itxasontxoiek egin alditugu betu, betu egin da, vale. Eta mazazpian gaude. Para construcción plus 10%, de construcción plus 10%, primera. Vale. Vale, badirudi Ursa ez duela onartu gure tratatua. Hori txarra da, vale, Renania lortu dugu. Amistad a Japón. No, nire eta hau da Austria bere ganatzeko egingo dugu. Horrek emango digu, Austriak daukan industria eta bar emango digu. Hori primerakoa da izango da guretzako. Tentsio egoko da, ojo. Baina interesatzen zaigu. Beraz arazo izango dugu Sovietar Batasunarekin. Principios. Sovietar Batasuna dakizunez, Sovietar Batasuna da. Por cierto, hemen egingo duguna da Infanterias de Marina eta portu batera eroan. Adibidez hor. Diseño de aviación. Alcance operativo, ataque naval, alcance operativo, ataque naval. Caza, agilidad, velocidad máxima. Apoyo cercano, ataque terrestre. Aérea, nada, investigación aérea. God of Wow. Messerschmitt. Vale, hau investigatuta dago. Eta hasiko gara. Uneko Nere eta sortzi. Vale, hau investigatuko dugu.
Kriston abante emango digulako. Suposatzen dut bere egingo duela da tentsio mundiala igotzea, baina... bueno, a ver. Intzertuko ditu egazkin batzuk. Ezagotako eun. Vale, eta hauetako... Puntuz amar daudenak direla, eta erlatuko ditugu produkzioak. Hauek aldatuko hauengatik. Eta besteak ez ditugu investigatu behinik, ez da? Ez, bale, bidean gauden, bale, ondo. Holan, besteak be sartu alditugu itxasontzietan. Ega benetan interesatzen zaiguna. Horreintxe bertan. Bale. Hortz. Hortz. Bale, gitarra nago eta hamar, bale, ondo goa gauza, Pazientziaz eta astiro. Pazientziaz eta astiro. Eta neu goze. Tutun! Ai, ama. Zen egarri nahi zen. Hau batu. Vale, gustu duzunez, habilitate dekote, nivelak dituzte, etropak behin nivelak dituzte, gero eta nivel gehiago gero eta beto. Eta bar. Vale? Guztia oso garrantzitsua da. Vale, hau itxasontzi bat sartzea eta ja utziko dugu hor. Eta sartuko dugu zeko da produzitzen baita ere hau. Super gutxi produzitzen astillero gehiago behar ditugu. Claro, industria, es que... behar dugu eta dena behar dugu oraintxe bertan. Prestatu behar gara ondo gudarako. Bengo dugu hau, detorriko zaigula. Vale. Una Richt. Vale, listo. Bereganatu dugu Austria. Eta... Nara Eslovenia. Yugoslaviari. Bale, lehenengo zudeteak eskatuko ditugu. Ez, hau egingo dugu, lehenik eta behin. Eta lehenengo torpa hauek. Hona ekarriko ditugu. Eta... estación de coheterías, nuclear, defensa del ejército, tiempo de investigación de la zona terrestre, defensa aérea, defensa naval, aérea, naval, investigación nuclear, fuera. Vale, industria gehiago ondo, berroeta bat. Sartuko ditugu men lau eta men beste bat, momentuz. El puente de Marco Polo.
Vale. Nahiko armada berronbeta mazortzi, nahiko armada potentea dekogu. Vale, listo, hori investigatu da, orduan hemen produzioan aldatu dugu hau honegatik. Eta hau caza pesado, investigar. Vale. También hasiko gara sartzen kasak. Sartuko ditu denak eta listo. Vale, zer gehiago, hau zelan doa, nahiko geldo, Bueno, badua pizkena bizkan baina nahiko geldo doa oraindik, txabal. Ikiston putada da. Hain geldo joatea. Hala, hau igo. Eta hau igo, hau dazkibarrezkoa dugu. Bat egin da, ondo. Bat lopa ditugu hemen. 72. Bueno, armada polita. Polita Frantzian jartzeko. Adibidez, Guguna da tipo hau kendu, vale? Hemen guzti hau armada bat izatea. Jarriko dugu tipo hau, eta tipo jarriko dugu hemen. Bai? Gero, Holanda ez dauka tropa asko, berez. Holandare baten bat gehiago jarriko dugu. Hauek. Hogei. Eta hau... Hau kontrolatu, zonalde guztia, bale? Oso garrantzitsua da ura kontrolatzea desembarkoak egin alizateko eta era berera bai ura, bai lurra. Osea, haizea. Edo zerua, nahi hau duzen bezala esan. Vale. Ataque de la división, organización de la división. Divisioi beti mantenido organizazioa. Beti. Nire ustez garrantzitsuena da organizazioa. Nire ikuspuntutik. Holan beranduago erretiratuko dira. Nire ustetan, ez da zertan holan izan behar. Principios, teoría. Vale, hogeta mazortzean gaude, ez. Leopard. Tanke ona. Jet de Leopard. Ah, quiero veto al dira. Concho, haré contra traicionetas. Ahora viene el lugo. Tormenta anterior pesado 1. Concho, haré contra traicionetas. Vale. Au. Eta ligera beharko ditugu, baina eraikiko ditugu baita ere. Momentuz ez, aguanta hor egin gabe, momentuz. Jode, peitu. Zertaz kontrolatu nahi zen, orain bertan defenor. Vale. Egin dugu, amistad a Japón.
Bale, emanen digute hau. Reklama Memel, primeran. Neko bat, tentsio mundiala gero eta gora doa, gorago doa. Ikusten duzuen ez. Eta mazazpian gaude. Pizka txarto, no, ahi esan da. Pizka txarto, pizka atxeratuta. Igual, behar bada, ez nao oso ziur. Artillería pesada 1, vale. Vale. Momentuz hor utziko dut. Zakit esan da zer egin, egia esan da. Bidez, hau. Terrein bai, orain joan nahi nazona industriara tankeak. Artillería pesado. Modelo ezberdina da, vale. Osa, modelo ezberdina sortu bat ditut. Vale, los tanques pesados somos una pieza grande de artillería montada sobre un chasis pesado. Estas armas autopropulsadas contienen mucha potencia de fuego. Hau, ondo joango da, adibidez. Gure infanteriako divisioetan aldatzeko KP1, adibidez. Infanteria divizio hau. Digo hemen. Ezin dut. Vale, ezin dut. Osa, infanterietan ezin dut sartu. Vale. Egon. Orduan, hemen, Panzer Division honetan, dut, artillería autopropulsada, beste da de infanteria motorizada edo beste bi, momentuz hor, eta, baita ere sartuko ditugu tanke pesatu normala, bale? Bi eta bi. Vale. Jango gara ona. Sartuko ditugu. Tanke pesado. Listo, aldatu du, hau aldatu egin dugu, Panzer Division aldatu egin dugu, sartu dizkiogu tanke berriak. Behar dugu kromo gehiago. Zurietako atasunari, principios. Venga. Orain dira dizio potentiagoak, vale, tanke hoiena. Konton dizibilia gara zonaldo honetan baita ere. Momentuz dena ondo, doa. Merezenak badoa du guztia aurrera, industria. Hortxe. Tiralala. Udazteko oraindik nahiko txoratzen da, beraz, lasei.
Vale, sortu gu ja tanke hau. Panzer lau. Eta Tiger. Leopard oso tanke bikaina, izan zen. Mouse, buah, tanke hau da, Dios. El mouse da, tanke hau da una bestialidad. Stug Iru, hau betu, Stug Iru izan zen Hatzerra. Izan zen un cazacarros. Oso ona. Oso emaitza ona eman zituena. Puta bat izan zen bere zera, bere dorre zein dako mugitzen. Erabiltzen dute Gears und Panzer anime guztu baduzu erabiltzen dute protak Stug Irua. Vale? Eta betik esatzen dira horretaz. Eta izan zen tanke, un anticarros, tanke antitanke, orokorrean. Izan zen, bueno, zen bereze, uste dute zela sortu tanke bezala, baina, bueno. Hemendik. Ataque de división de infantería. Ataque de división de blindados. Emango diogu. Eta gutxi barru aldatu beharko dugu hau soldadezka gabe geratzen ari garelako. Tilalala. Txirilalala. Vale, dena ondo da ikusten duan ez, primeran posten nau. Mesedez, ulertzen ez duzuena, mesedez esan, vale? Azaldu. Neu jakiteko zoi azaltzeko. Misión militar en alemán. Vale, vale. Sigil los sudetes. Zuetako duzta zonalde hau, ez banabil txarto. Printzipioz ez dut uste emango dizkiguntenik, baina bueno. Ez, hau da dancing uste dut. Bai, hau da dancing. Eta sudetek dira zonalde guzti hau. Hartzen da... Bai, dancing bentotazen da hau. Eta sudeteak dira guzti hauek. Hori izan dago guzti hau. Venga, badoa, pizkanaka. Ez, agora, hor utxiko dugu momentuz. Industria Alemania behar duena da, kriston industria bultzada potentea. Electric. Bata mazazpian. Hala bingo dugu, limite de producción, ondeko amar gehiago, primeran. Vale. Hatzer. Stug Irua. Grilla tiempo para meterme hau, tenía todo antiaéreo, hau bai. Tengo dugu hau B. Tanke mota ezberdin pilo de produzitzeko benetan. Eta egia esan da joango naiz produzitzen, baita ere... zera... El Stug Iru. Henik handuko dut. Jartzeko bi. Jarreko dut beste bat. Behar dugu... Kautxo gehiago. Vale. Vale, hau eginda.
Taiga. Ingo dugu hau. Ja, bakite estuja horreinik ez dugu plantillak, ez dugu esperientzia militarra gehiago. Erabiltzeko, aldatzeko. Baina, ideia da estuj irua jartzea. Estuj irua jartzea eta gero bestea, antiaerioa ere jartzea tanke divisioetan. Vale, gutxi aldatu beharko dugu orain gutxi barru hau, porque soldadezka geratzen ari gara. Soldadezka oso garrantzitsua da. Armadak sortu izateko. Olain aldatu jongo gara ona. Eta jarriko dugu urrengokoa dela voluntarios es del reclutamiento amplio. Todo amplio, bai. Venga. Du tanque divisio gehiago, marina gehiago. Bai. Zueteak exigitu ditugu, eman dizkigute. Ingo dugu hau. Horrein zueteak gureak dira. Ez dugu eman esebez, momentuz ikusten dudan, ez industrias esebez. Vale, bueno, lasait, epa. Vale. Semana, vale. Ondo doa gauza. Zenbat dara mugu hemen, zenbat tropa. 56. Ez dakit zenbat dauden hemen. Espada, pizkatxo bat gehiago, mantenduko dugu. Behar ditu gutxienez este bi edo hiru armada hemendik. Suediatik eta Amsterdam Bruselasetik babesteko. Bueno, Suedia berez ez ditu tropa asko. 6, hau erabiliko dugu Suediarako eta listo. Jarriko dugu hau. Rekosora ona. Beto, Suediak ditu. Eta nik uste zakegu. Suediak ditu. Ez jartzen. Bueno, zenatuko ditu gordun. Betu, iru, zazpi. Zazpi bederatzi. Bederatzi. Amairu. Amabost. Suediak ditu amabost. Osea, horiek in principio soberan. Falta zaigu Belgika eta Holanda. Hau zelan doa. Bueno, industria badoa, pizkanak aurrera. Motel, baina badoa. Industriarena, asko fastiatu nago baita ere investigazioarena, Rusiak ez duela onartu. Baina, bueno. Holandak be torpa asko ez ditu, takidan ez. No, supusatzen dudan ez, egia esan da. Gaude egiten, hauek ez da. Bai, jo, baina eskilu urte beharko ditu. Bueno, 2 urte eta erdi orain. Astillura behar ditugu urgente. Baina, kogun industria pobrearekin orain txartan ezin dugu osko zer egin. Tanzin beranatzen dugunean.
Vale. Egingo dugu hau, ja egunean eramateko itxasontziena. Tanke ligeroak. Ez que hemen... Total necesario, es que behar ditugu, osina eta piko eta di. Destina Txekoslovakia, eta Txekoslovakiak osoa bereganatuko dugu. Horrek industria emango digu. Diseñador de barcos. Tiempo de investigación de blindaje, presión 14% de blindaje, potencia de fuego naval, portaaviones, visibilidad de superficie. Cubierta, visibilidad de superficie. Tengo diogu hau. Dugu hau, eta hemen investigatuko dugu. Lopa. Ezin dugu zer gehiago investigatu. Hau emango diogu. Ia, zezen emategatik, eta ziko gara baita ere produzitzen. Antiaeriosa. Hau. Kenduko diot. Hau kompleto dabil, bale. Bat, hemen bi. Eta nire ibe kenduko diot bat. Eta jarriko dizkiogu hemen. Plan, hasiko gara produzitzen. Zeko gara produzitzen tanke horiek ja, gero jartzen ditugunean, izango ditugu ja batzuk. Zazpi marina, momentuz, ondo. Gero marinak hemen jarriko ditugu Danimarka alik eta harinen bereganatu ahal izateko. Hau egingo dugu, investigazioa morresten digula. Barduan denbora. Eta hau geldo doa baina badoa. Gutxienez zer bada. Ez porreta. Gero plana izango da hauekin ona arte bereganatzea, fuegoan hauek mantentzea eta hemengokoak guztiok bereganatzea argi eta garbi. Eta gero hemendik poko una maniobra den pinza, hemendik eta hemendik sartu eta Frantzia bereganatu. Baina hori da ideia, hau da. Ideia da, planak utziko ditut markatuta behitu. Ideia da, hauek ez dut ondo egin. Ideia da, hauek onartertzea, printzipioz. Bai? Hauek onartertzen dira, hauek hemen lerroa mantentzen dute, eta Holanda eta Belgika bereganatu egiten dira. Guzti hau bereganatuta, plus hauek lerroa hemenik mantenduta, plaka lerrotxo bat, pizkanaka, igual hemen ikusiko dut nola, egoeraren arabera, eta hauek pla, eta pintza maniobra bat egitea, Frantzia margino lertu eta Frantzia bereganatu, klaro. Etarrako tropa asko behar ditut. Eta momentuz, tropa eskaz ditugu. Hau badoa pizkanaka. Txekoslovakiaren helburua Alemania esatea izango da. Hori ikusiko dut Bolenarik denitu baden amistatea edo ez. Berez industria gehien hemendik esango dute, suposatzen dut. Egun lau egun horretarako, 3. Bueno, bagoa, pizkanaka bagoaz. Eta mazortzean gaude. Pero Eslovakia como estado títere.
toda Checoslovaquia pertenece al Tercer Reich. Vale, vale. Investigazioa. Ona. Vale, segundo arbitraje de Viena, alianza con Italia. Vale, hau egingo dugu. Tetelarekin, esaten du neu, jode, arraro egite zitzaidan ez izatea industria Txekoslovakia. Dez eta gutxi izan, bona maika, ez dagoela txarto. Vale, hemen bost sartuko ditugu, behar ditugulako. Vale, hemen sartuko ditugu, behar ditugulako, bai edo bai. Petrolio sortz. Hortxe. Besterik gabe, behar ditugunez hor, alebeliko ditugu hor. Tendugu bi egunero, iaia hiru. Vale. Horrein, Italiarekin aliantza egingo dugu. Eta baina Italiarekin aliantza eginda. Zera. Joango gara ja, danzin buruan jarrita. Sartu da. Bale, honen helburua da pizkatxo bat, bueno, seri bat aztea, bale, honekin. Ez ditut azten Total Warrekoak, ez ditut azten Minecraftekoa. Eta seri berri bat egitea, aprobetxatzea aztelenak orain ez dugula, orain udan ez dugula harakin denda, ez dugula irekitzen zera. Ez dugula irekiko aztelenetan, negua dela eta, uda dela eta ez du asko merezi. Orduan, aprobetxatzea aztelenak, kasu honetan aste honetarako bideo pare bat baditut, edo bat gutxienez badaukat. Aprobetxatzea, bideoa grabatzeko eta bar. Eta zuek, adibidez, zuzen bat edo bideoren bat grabatu edo denerakoa, eta zuek zeo zer izateko. Horretarako aprobetxatu nahi ditut, horrentxe bertan, astelenak. Eta tropa, itxasontzi hemen, beste flota hoia nahiko potente dabil, baina honen bat ematea osatuko dugu, eta gero jarriko dugu itxaso guzti honen kontrolera. Esan da, badoa, pizkanaka. Eta meretzi. Bale. Abuston gauz oraindik, hemenik ez ebezia. Doktrinak igolazten naiz pizke bat lantzen. Udazten denerako. Na. República Popular China ha capitulado, vale. China, o sea, Japonia Chinarena da. China Japoniarena da, nahi dut esan. Ez, vale, República, vale, listo. Oraindik geratzen da este China. Desplegau eta desplegau. Dana. Eta tropa gehiago gero eta hobeto. Eta 12 soldadu. Hemen ditugu... Zerika zenbat tropa ditu. Ez dakigu esaktuko zenbat tropa ditu, baina gutxinez dit. Transilvania al norte. Pertenece. A ver, eman segundu bat, ikusi nahi dut. Recursos. Estados. Transilvania Norte. Transilvania. Hobeto Transilvania Norte. Gran, hau, Transilvania da, hau. Hostia!
Nola ote posible Polonia aliatuekin egotea? Italiarekin aliantza egingo dugu. Vale. Segundo letaje de Viena. Igual horregatik izan da, baina, bueno. Vale, Hungria gure aliatua da. Vale. Vale, ja. Hasi dugu ja industria nahitzen da ja, azten galera industria. Tratado de Craiova. Venga. Debe segitzea. Total. Rumania daude hor matxakatzen. Vale. Tukututun, tukutututun. Ea zer komentatzen duzuen. Mendik momentuz ez. Vale. Ondo da gauza. Zeba dara magur dut erdi. Holderon. Jupini. Vale, bueno, industria bizinak eskenaka badoa aurrera behar duguna. Eta behar duguna horreintxe bertan, bereziki dira portu hauek. Ai. Jesus, barkatu. Vale, a ver, portutxo hauek egiko ditugu beste guzteri baino lehen. Arritu gindu Polonia aliatuetan sartzea, Zua! Ai, ama, barkatu. Diseño de artillería, armas pequeñas y artillería. Está listo. Ostia, gauza da horrein beste armada beharko dugula hor. Poloniaren kontra. Edo hori lortzen dugu gure aliatu... Horrein behizaetu berkadera Polonia gure aliatuak bilakatzen. Aliatuekin dagoelako. Hori putada da. Oso putada larria. Egia esan da. Esperoz nuen gauza bat gertatu egin da, ja. Eta hori planak aldatzea behartzen da. Vale. Más sortzi. Alianza con Italia. Vale. Hain usten nau pakto egitea, ondo, porque Rusiarekin laguntza izatea ondo da. Tu. Sortza gomba hauek ingo ditugu. Eta hau pila jaitsi dugu hor bat batean, ondo.
tanke gehiago behar ditugu. Hostia, industria behar dugu baita ere, Nabeto egiten da industria behar dugura, baina serio. Osea, astillorak be, osea, dena, perez dena behar dugu. Baina, hostia. No damos abasto. Electric. Turututututum. Ez dakizimat lopa dituen Polonia ere ez. Berrota girekin zoran ditugun. Badirudi... Ez dakit oso zoran izango ditugun berrota girekin, baina bueno. Espero dut baietz. Vale, hau batu, zai joan ona. En ataque de convoy. Pues principal. Hau emango diogu. Investigazio berria. Codificación. Gure plana jakin ez dezaten. Zin gutxi gustatzen zidan planak aldatu behar izatearena. Vale. Hau. Eta hauen plana izango da onarte aurreratzea, minimo. Azten denean gu da, klara, argita garbi. Baina Varsovia ere ganatuta errendituko dira. Vale, badirudi portua egiten. Zateko astilleros libres. Nondik atera dugu astillero bat hor bat batean. Mango diogu neri. Eta zen zaigulako zontzi horiek egitea interesatzen zaigu. Vale. Badoa pizkanak gaitu, ja erritmo hartzen ari, ikusten duzue ja erritmoa badoa hartzen. Parque Motov Riviera, vale. Facción. Ya, vale, eta orain. Oraindik ez dugu Errusiarekin aliantzarik egingo. Baina jongora Eslovenia jongora eskatzen eta abar. Vamos a primer comunismo. Vale. Bagoaz pitinka. Guda garaiera. Amarilla bete. Nola aldatu dugun industria hor bat batean, Osea, pilo bat nabaritu egiten da. Aldatu dugula hor industriaren... Bale, baitu dugu estat eta badua, hor estat egiten, bale, ondo.
Ondo doa koska, beste portutxo bat eginda. Eta beste portu horrekin. Ona. Bai. Hau. Vale. Zer da, guztentarako betutu kontrolatu nahi du, ordu batak. Vale. Venga, beste portu bat eginda. Sartuko diogu honeri. Bitinka badoa, guda guztia badoa hor, plof. Sartuko ditugu etako batzuk, egun edo hemen, eta sartuko ditugu baita ere, hauetako egun edo, eta sartuko ditugu bombarderos taktikos, adibidez. Eta orain hemen, apoyo aéreo. Venga. Vale, beste itxasontzi bat gehiago eginda, investigatuta. Turin aerioa joango gara investigatzen baita ere. Hau. Beste portutxo bat, ona jarriko diogula, gure itxas. Beitu, badoa industria, gure industria aurrera. Bar duguna da. Industria atera behar dugu bai edo bai. Vale. Beste portutxo bat eginda, jarriko dugu. Amen. Ez dakit portu gehiago ditugun? Ez, bale, momentuz ez, bale. Bale, segurra darra momentuz. Dekodifikazioa. Hau, triunfo para Alemania, la organización de Eslovenia pronto rebautiza como Carniola ha sido devuelta al ejército. Vale. Vale, se mandigute sonalde guzti hau. Vale. Arbitraje de Liulia edo esaten den bezala. Ez dakit dela ez da auskatzen. Bale, horrek segurazki, ez dakit hemen industria dugu gongo de. Pizkatxo bat, bai. Bale, ondo. Justo hori primeran etorriko zaigu. Zog se somete a Italia. Vale. Eta menetxean gaude, ja, Guda teorian Uda aldera hasi beharko litzateke. Bigarren mundu Guda. Vale, itxaiten da hori. Hemendik. Horein ja nabaritzen da, ja, industria potente dekogula. Ja, bagoa dana
martxan. Euskat berandu, baina, bueno, badoa ordenaban martxan. Hau. Vale. Hau, eta hau, eta hau. Diogu hau. Oficial Oli. Esa elástica. Tenemos el Blitzginera joko dugu. Blitzgin izan zen taktika hori esker Alemania Polonia konkistatu zuen jabete batetan edo bi jabetetan eta Paris be, oza, Frantziara beste bi edo hiru jabetetan, oza, izan zen kriston prim plan, llegar a arrasar y pirarse. Vale. Luego hemen beste bat. Esto guztian nahiko ondo doalako. Kota, estado seleccionado China. O sea, Japonia China breganatu du. Buah, chaval. Buf! Kolega, Japon dago be potente. Eta me falta zaigu hau. Sartuko diogu la ataque de antiaéreo. Hau. Gehiago, industria gehiago, sartuko dugula. Hemen. Vale, badirudi. Eta gero hauek, vale. Plan de rechazo a demanda soviética. Vale. Ez badakit ez doan eltzartu suposatuko du Rusia eta Finlandiaren arteko gudatxo bat. Neguko guda bat edo zen edo raro zozen ez banabil txartu. Ez dut godatzen izen zehatz, esan guda hori izan zuen izen zehatz. Italia busca ensanchar lazos con Alemania, vale. Vale, invitar a la facción. Destino de Yugoslavia. Ingo dugu, eta industria sartuko dugu hemen. Vale. Honen facción dago Hungría, Bulgaria eta Italia. Sovietar batasuna Finlandia gure fakziora. No, osea, bai, baina ez dut nahi Rusiarekin gude batetan sartu, sabes? Ez da oso interesgarria hori. No, prefiero mantenerme al margen. Es Rusia da, ¿vale? O sea, da potente gigante ruso que nos puede comer con patatas. No, con patatas no, lo siguiente. Vale. Abadoa. Industria sartuko diogu gora hemen, tanke hauetan. Petrolera behar dugu, sovietar batasuna eskatuko diogu. Plak. Zor. Agia ditugula, bale, beste bat hemen. Ea murrizten dugun hauen beharra. Bale, indu paz blanca, bale, osea, ez dut ez era aldatu.
Vale. Tamar, tropa espero dut Holanda bereganatzeko soberan izatea 30 soldaduekin. Rommel. El zorro del desierto. Vale, Holandara eramango ditugu tropa horiek. Zortzimila, joder. Ez no doy gasto tankekin. Nahiko tropa asko ditugu, baina Holanda ere, ojito. La tensión mundial dago a punto de reventar. Vale. Eta utziko dut, osea, ez dute oraindik guda hasiko inon, vale? Gudak utziko ditut hurrengo saiotarako. Plan Vale. Ja industria nabaritzen da potentziatu dugula asko. Eta eskertzekoa eta beharrezkoa, osea, Alemania behar duena da industria potente bat, bestela akabo. Otamentzean gaude. Panzer 4. Artillería. Justo enseguida. Investigazio gehiago. 39an. Hau, venga. Hau, completo. Este de Yugoslavia, atención, es todo de Yugoslavia. Un título. Hala, fuera, Yugoslavia anexionatuta. Hau. Vale. Hostia, amar. Hemen bost. Hemen lau. Eta hemen bat. Eta behar dugu petroleo eta kromo. Petroleo. Bi. Eta kromo. Zena behar dugu kromo. Txenez. Iru. Primera etorri zaigu adibidez bere ganatzea Yugoslavia. Eta horrengoko izango da Greziaren helburua. Grezia, eske, claro, alde batetik interesatzen zaigu hemen portu bat izatea, baina bueno, igual utziko dugu titere bezala, edo igual horri gehiago interesatzen zaigu lan izatea, titere gisa. Joder, largo eta hiru. Eko ritmo onera gaude orain. Vale. Hau. Sortu deko guia da. Eta bi. Hau.
Bale. Badoa dana ondo, primeran. Posten nau orain erritmo dekogula. Produzitzen eta bar. Eston alegria ematen dit. A ver. 2, 6, 10. Malau, 15, 16, 17, 19, bale, ondo. Metalurgikak ditu 8. Gehi Jamaika 19. 19 gehi 7. 25. Eta Polonia be ez ditut lopa asko. Vale, hau, hemen. Hemen. Unión Soviética ha declarado la guerra a Polonia. Hau, eske nahiko berandu noa, eta eske ez du nahi oraindik deklaratu guda inori. Eta bueno, aguantatuko naiz pizkatxo bat gehiago. Claro, orain zabiratalatasuna sartuko dago una potentzia, gauza da nire danzin interesatzen zaidala. Beganatuta izateko, osea, batuta izateko bi Alemaniak esaten den bezala. Kroma 3. Joder, que ritmo de conquista. Es que ez ditut tropak. Hemen... gara, Errusia orain sartu da aliatu guztiekin kudan. Horrek utzi da guzti hau izan daiteke orain nire aukera aliatuen kontra sartzeko. Utsi dietelako Alsacia, Lorena, Erlesa. Fuera. Listo, noizrako 26 de marzo de 1940. Gainera bukatuko dugu laizte, egingo diogu dantzin edo beda, eta listo. Vamos Bulgaria nosotros. Vale, hemen egiten diogu dantzin edo da. Zure aski, Errusiarekin gudan daudenez. Buah, Rusia dago avanzando a un ritmo vertiginoso, Ojito. Ojito. Au, au. Hau hemen. Behar dugu kromo gehiago. Claro, baina eske aliatuen kontra sartu da, osea, ojito, osea, egin dauena... Flotas civiles libres. Hostia. Portuak. Portuak egin nahi ditut.
Orain aldeko ahol dugula, potentzia deko gula egiteko. Orain, daukat momentu ezin baino hobeagoa aliatuen Holanda 43 tropa ditu. Bueno, ez nago beldurtzen bez. Momentu ezin baino hobeagoa daukat oraintxe bertan aliatuen kontra sartzeko. Claro, Rusia sartu da aliatu guztien kontra, oraintxe bertan, osea, primeran datorki, osea, hori primeran datorkidan gauza bat da. Rusia aliatuen kontra sartzea. El enfoque, vale. Va, el duda ni le errora, chaval. Venga. Me va la hostia. Aliatuak ez datozte laguntzera Poloniari, porque vamos. Vale, portuak egiten, ondo. Igual, hostia, chaval. Es que en ningún momento lortuko dut Danfin a este ritmo, chaval. Joder. Vale, que Rusiak egin dezake, porque Rusia dauka kriston potere... Beitu. Hau da, orain saltzen den bezala era, vale, hegazkinak itxasoentzetara, vale? Den automatiko zijoan, orain ez, orain dekogu da azkenen da portu bat normal bezala, gukatzen ditugu gule hegazkinak, sartzen ditugu, bai, ez hemen hauetako 20, eta 7, beste... Bat gehiago, adibidez. Hortz, 55. Adibidez, listo, horrekin ja sartu ditugu hor hegazkinak, gure itxasontzietan. Hostia, Rusiarekin, kolega. Bai, no, Danfin lortuko dugu azkeneko momentuan. Nik hau lortuta... Feliciano. Ez. Sorbaino. Oh! Igual, hostia. Ni guzti honekin... Feliciano. Guzti hori beren agatzen badut, ondo. Vale. Sartuko dugu... Hemen. Adibidez. Pone de rechazo a Alemania. Vale, diplomacia. Contrafacción. Ongi.
Destino de Grecia, empezar. La guerra. Vale, automatikoki guda deklaratu diogu. Hauek plana egitera. Eta eren automatikoki sartu gaitu gudan, aliatu guztiekin, bale? Orduan, ja hemen hasi da movida dana. Hemen ja hasi da movida dana. Zuek onarte planak hasi. Zuek planak egin. Zuek ona, harin. Bale, bendiko txiko dugu zuzenekoa, bale? Espero zuen guztoko izatea. Guztoko izan duzue, begiz bartu zuen, eta esteri gabe. Ikusiko gara, ja, bideoak egin ez, eta bar, ja, nola doan gura guztia, nola egiten duen aurrera, eta bar, eta bar. Eta esteri gabe, zaindu, eta horrengo beten lagunok, agur! In the darkest hour, the Kriegsmarine appear. Above the surface, it seems quiet.